Eguerdion, Txorien eta Rock, Zigor Iturrieta, Patrizia Biteli, Txoriene, eta, bueno, zuen kosinatzeko saiorik gustokoena, ez? Bai, hor baldin badaude zerbait izango da. Hori espero dugu, bintzat. Bueno, hemen txeguk ekarri dugu bi errezeta goxo-goxo beti bezala, eta nire kasuan gainera udazkenera joango naz. Ze, bueno, kalabaz ekarri dut, kuia, badala udazkenan seinale perretxikuekin batera, eta beste hainbat osagaiekin batera, eta gero irugiarra, hain udazkenekoa dana. Baita, ber, txerria hilketarekin, eta lotuko dugu, eta listo. Enbiot karbonara bat. Lengo gunean, behitu, zuk erakutze duztasun, zeran egin pasta makina barik, eta nik ikusi notzun zuri, baina bakitzu zelan ikesten danez, bakoitzak praktikatzen. Orduan, hori egin got, eta gero erabilikoten saltza izango da karbonara bat, baina tradizionala izan biharrian, hau da, arrautz gorringoekin eta parmesano gaztakin, egin got kuiakin, kuia errearekin. Bitu hori ez du proteinez. Nik ez da, Hala! Baina, guazen probatzela. Baina, Patri hori zin esan, bai, nik etxean egin nuen da, oso ona, eta horregatik ekarri zuzuri. Hau da, nire ostegunetako errezeta, beti todo berdina. Hori. Gaur, ostegundan ontan, zuentzako ekarri dut. Eta gure etxean, guk beti, udazkenero, udazkeneko ensalada egiten dugu. Eta ensalada, udazkenean dauden produktuekin, ensalada ezberdin bat, ze askotan esaten duena, ensalada bakarrik ez dira esan behar letxuga, tomatea eta dakipula. Aukera pila daude, eta gaur bat, hemen emango dizugu. Eta nik kontakotzu ez, zelan ingoten nire, udazkeneko karbonara. Kuia laukitan moztu eta 45 minutuan erre 180 gradura. Pasta ingo gero, irina eta arrautzak nahasiz, ordu bat pausatzen utziko gozkailuan, orea zabaldu eta moztu. Gero irugiarra laukitan moztu eta frigitxu, olixoak gordekou, eta olixo hori kuiakin eta gaztakin birrindukou. Saltza gero izango da, danakin batera. Eta pasta nola ez, ego zeingo da. Bukarretitxua, bai. Ez dutela laburpenia esan, baina hori, suposatzen du jendea jakingo dagoela, ez? Naiz eta freskoa gero kosinatu egin bia da, Txorienen, aste honetan erakutsi dugu, harri fraierrean ere pastea inaldala, egusi gabe, orduan ja... Kontuz. Hori ere erakutsi dizugulako. Bai. Hementxe kuia, eta, bueno, kuia errean niri egisa da gustatzen jatela, hementxe aukiko itxut, 600 gramo edo, niri gustatzen jat eitxia, josente, hau da nik kalabaza osua erosi, da gero holan labianin, eta gero soberan geratzen jatena, beste errezta batutako erabili, ez? Barazki krema bat, alditxuguin risotoak, beste pasta bat, barazki xakolan, lehengunein nauen betxua faltzeko, kuia, feta gaztakin, eta pinazi batzukin. Holan bakarrik kuia errea, eta soberan naukalako, ze labanin nauen orduan, gustatzen jat, kuia laban... neurria hundixetan itxia, gero aukitzeko. Kuia eta labea ipatu zula, nik garri barizut errezeta bat. Hori potimarroi kuiarekin, hau dela txikitxo horiek, azala ere jaten dana, eta tatintarta bat ingo izut. Horrek kakao esa forma daukinak? Bikotearen osabak, tio Javierrek, pila bat dauzkatean jarrita, eta etxen dauzkagu, eta irten bidea hori Patrik zan, pureak eta egiten ditugu. Hortuan ez malda batean jarri eta euskabalako politxo aldera lehenan sasitza zeukan tokian jaso zituen, eta jarri ditu. Eta iaz ekarri zituen pila bat, bizkotxoak egin izan ditugu horrekin, egin duz pureak, porrozaldari gehitu diogu. Tatintarta bat, ekarriko dizut, oso geratzen dela. Oso, no? Eta, zuitzako ere, denetzako ekarriko du. Oso ondo. Guk, momentuz, holaxe, lehen aukeren artean bebai kalabaza herriekin, bakitu zean nolan, ez dakit nik txorienera ekarri izan duten, baina Amerikako... Zure astapenak txorienen, oso kuiatxoak izan, oso kuia saleak izan ziren. Ez da izan bat errezeta sartu genituen kuiaren inguruan da. Esan hori, kuia gabe utzi behar du baratza gure Patriziak. Egisa da, lehen hori, ointxe, aragibolak itxe duten bezala, lehen kuiakin errezeta pila bat. Eta gaur egun etxian pila bat erabiltzen ze asko gustatzen jat, osasuntxua da, puntu gozo hori gustatzen jat, eta estatu batuetan itxen da kafia. Pumpkin Spice Latte, deitzen da nola kafe berezi bat. Entzun da daukat hori, baina ez du probatu. Eta egia da orduan hori, eta zu probatuta daukazu? Nik probatu dut, eta oso goxua geratzen da, ze erabiltzen da, hau kalabaza errea holan gozo puntu batekin, kanela eta azukriakin, gero hori kafiak, erabiltzen die,
biko jaraka, Ba, ez zaiten da, pure bat lehenko kuiarekin, o nola? Pure bat, kuiarekin, vale? Kuia errea. Pure bat itxeozu, kanela eta azukriakin. Vale. Eta horko biko jaraka da, botatzu kafiai, gero esnia, benetan, zigor da, hola nikutu espeziatu batekin oran kanela, jartatzen intxaur muskatua, benetan proba A ber, zuk esaten dira zulako ona da, hola bestela entzun da, hor gure, ikus entzulek ere esango dute. Kuia, hau da, kalabaza, purea, kafesniakin. Ez dakit, gero, badakit, hola salduta... Saltzen bada, ona delako izango da, nahi dut esan. Baina... Badakit hola salduta, igual, ez dala... Ez dakit, erakargarrien da. Ez. Bueno, hemen hauek, mungiako boga garagardoanak, badaukate garagardo bat kuiarekin iten dana. Bai? Bai, eta, bueno, nik probatu nuen, eta gozoa zegoen urte batean gabonetarako saltzen zuten olako kaja bat, beraien garagardo ezberdinekin, eta ni, garagardo izan baina naiz oso salea, baina jo bai, eta esan nion bitu, aurten gabonetan, aukera izango dut, danetarik erabate, garagardoak eta onak bintzat. Baina zea dinauka zure lobako, Hogeta bat. Bat. Una izan badeko zuzia, hortik ez? Nausixagia. Hombre! Ixan ere da dinako. Hombre, guk, ja hiloen artean, karnetakin bi dauzkat, ez? Bai, bi. Maili bat hau karneta. Legonean bitu, nean nahi ikusi nuela. Maili uste dieteko txarekin, elearekin esan aitor zuk elea zinduzula eraman. Claro, eskentzia zuk horrek gauzak ez dakit. Bai, hombre, ez daukot kotxoko karneta, baina elea bakizedan, Vale, bueno, elea eraman behar dutenak, beti elea eraman behar dute, eta ez daukatenak hau da, ja, esperientzia daukatenak ezin dute elea. Orduan, horretik dira batzuk itxatzi, askatu, itxatzi itekoak. Bueno, hemen txe... Uste torrela zala, pausoka joango gara gutxinaka gure errestia itxen, labian daukagu kalabaza herria, edo kuia herria, eta hemen txe joango gara pasta itxen, horretako 200 gramo semolina, eta 2 arrautza oso. Oso da. Gatza bebai bota hotzat, bere puntuan egoteko, eta hau ontxe lehengo sardexka edo koiara batekin, eta gero eskuz landuko dugu orea. Irina normala bebai aldozu erabili, baina normalian pasta itxeko hau semola edo semolina erabiltzen da. Normalian, hori da. Orduan, hemen txe. Eta makina ekarri bina, baina zigorre ikusen otzan ez, lehen gunean, arrabolakin lantzen, eta esala ez ebe esan, probain bihar. Baina kabateliak inaldituzu. Kabateliak forma hori iztak, ezka hainbeste izen dauz? Bueno, kabatelia berez da, arrautzarik ez duen behar pasta bat, hau da, bakarrik behar du irinau eta ura, eta itxura daukate oso inokien antzekoa. Orduan, hau da, inaldo zuzuko behar duzun orea, oin, hartu, landu orea, gero eskaioen sartu, gero atera, atal txikiak atara, eta inokiekin iten duzu moduan, lusatu, holako txurrusku luze bat egiten, eta gero, moztu, klak, eta berez egiten dizkiote gero sardezkarekin, horrek marratxoak ere, baina gero, eta nik uste dut, saltza honekin ere ondo jungo dela. Inaldik izo lako atalak, eta gero egozi. Orduan, eiteko errazagoa da, nahi dut esan, lusatzen ibili baino, gero bildu, ingen duen moduan lengunean, baina... Ezagutu banituen nik kabateliak ingo nituen. Nik initxun joan zan urtean pitxi pasta, akordatzen zara pitxi pasta zein zan? Bai, emaz, jokua pitxi pastak. Pitxi pastak eman zaben izenagatik jokua, baina holan zan, azkenean lusatzen zinun holan, eta buelta batzuk emon da, horako, makarroi antzera geratzen ziren, da hori zan, irina eta ura. Nola, belarritxoak orekieteak ero egin itxuen da. Bueno, gu pasta txorienen egin du, ordan, beti esaten duduna, pasta jenteak etxean zeatik ez duiten hor italian kultura daukate, eta, bada, azte burutan familiakin batu eta etxean pasta egitea, baina pasta horren da merkia, esan dezagun, ez? Pasta unena erosita ere, pakete batek 3 euro balio eskizu, laukoak egongo da baten bat, baina unena erosita. Beste da, euro eta piku, euro bat baino gutxio, orduan, jentia zatu, horra ziko naiz, irina erosik, gero arrautzak. Gaina, gehiago, presioan bebai, mendik asko ateratzen dira, baina presioan oso antziko ateratzen da, ez? Orduan, erositen du indako, eta freskoa ere, basaltzen dutenez, eta presioan ere oso ondo dagoenez, jenteak ez ditu diken. Baina da, pizzan orea bezala, eskenean, saltzeituzte holan oreak onak eta osagai honekoak, baina, etxean eitxea bebai, ez dakit, politxa da, holan oreak eta lantzia, gainera, konpainia aukitzen baduzue, ez dakit, politxa bebai, ume artean ore
Ez horiak eta itxia, zuri... Ni pizza gure etxean pizza beti iten du. Dena, orea eta gainekoa. Naiz ateratzen, oin saltxitxa sartu diu baita. Behin sartu diot barren gorriak eta horre hasten dira. Tik, kendu bat, kendu beste bat. Eta baitu hau? Eta hortan ez du lortzen osagai berriak gehiegi sartzea. Urdai azpiko egosi tomate eta gaztazalea dira. Klasikoak, zigot. Klasikoak, klasikoa da, baina hori ez dakit. Gazta ezberdina bai sartzen ditu dela, eta sartu izan diet mozzarella fresko hartu eta xerratan jarri gainean, da horrekin ez dira kejatzen, gazta dalako. Eta urtutak ero dana gainean ikusten denez ez duten abaritzen, baina bestela, beste osagai ezberdinak sartuta, piper zati batzutan fregitu eta gainetik botatzen diot, kuiatxoa sartu izan diot, eta olakoetan, da jaten dute, baina beti zerbait esan behar. Nik gomendatzen dutzu eta upasa edo pizza iten mozu etxian, olako oreak eta normalean, horren zimeran edo maigainean lantzen ditugunean geratzen diolan, trapoa pasau da, ez dago garbi. Ez dago garbi. Ni hor beti olako nanak edo alambriak erabiltzen ditut, eta horrekin joaten da, zitau. Bueno, niri indukzioak saltzen zituen batek, eta nik egiten dut, eta hau ez ditu, esan nahi zuek etxean inbartuztela, indukzioa saltzen zituen batek, esan zidan indukzioa garbitzeko onena nanasa. Hau da, alambre dura. Zuk nik etxean porratu. Baina bilora matoza raiatziako. Zuk einolan, ez da indar guztiarekin. Holan, pasatu, ni neria etxean eta ez du raiatu. Beste aukerragoa omen da. Baina, hau esaten zuen esperientzia eta saldu, benetan, Euskal marka batek esan zidan, eta ordundik horrela garbitzen dut. Eta nik nirian, ez da, marrak egin bai izkiot, ez da izan garbitzen izan danean. Eta bat egon baduka, baina gehiago izan da, gero hor sartaiakin da, gure etxiakoak egia esan indukzioak, edo gure etxeko zuek egurra jaso dute, eta, zengo. Hau esan da. Errezetiekin jarraitzen dugu, eta hementxe tradizionalak, karbonara guantxelekin dan arren, guk irugerra jarriko zauz. Hau ez da tradizionala, udazkenekoa. Hau ni lotu behar nuen oin, abenduak 12an, EITB maratu dioko, bihotzeko gaitzaren, inguruko gaizotan zunei, aurre iteko dirua lortzeko izango da, aurtengo EITB maratoia, bakizu ezin gure aurtengo ikurra bihotza, eta hor nahi zaituztego, telefonaren bestaldean guongo gara, zuen ekarpenak eta jasotzen, eta hor bakizue, pixka bat ez mutxo, berdin da, 2 euro, 5 eun, ero 1000 ematea, dena gehitzen da, eta, beste urte batzuetan bakigu horri izan zetela, eta aurten ere hor nahi zaituztegu. Eta honekin, ekusten modu italiarren batiero, ekusten modu gaur irugiarra erabiltzen ari garela, agian bihotzeko emango dio, baina, eskuragarri hau daukagu, eta ez da, holan pekatu haina hundia zan pentsatu nahi dut. Ez ne gaina otatzea, bai. Bai, eta legunean ikusinan errezta bat bai, interneten. Bai? Kurri karbonara, nik esan, hau bai dala, hau, desastria. Bueno, ni legunean telebistan entzun nion, bati botatzen ziola kafesneari kuia. Gure bat egiten zuela kuiakin kanalerak eta kafesneari botatzen ziola. Eta nik legunean bebai rabioliak airfryerren bebai entzun dituen. Eta txokolate krema txoritxoarekin, eta hau esan da. Interneten dagertzen den guztia eta telebistan entzuten duzuen guztia, hor ere zuen filtroa jakin behar. Fake news. Fake newsak bebai gastronomia, ikuste ditugu desente. Ikuste ditugu, bai. Hori esan da, bakizue, azkenean, karbona tradizionalak, guantxale irugiar berez, hangoa bereiena dela, ez dela irugiarra, guk hemen lortzea zailagoa, internetet lortzea badago, eta guk hemengo berzio izango zen, irugiarrekin oso antzekoa dela, ez da berdina. Eta gero hori bai, esne gainarena hori bada pekatua, zen ikustu, norbait junko zaren mendikara, eta berez, arrautzako ringoarekin, eta pekorino, eroparmako gastarekin, lortutako orea, oso esne gainan itxura asko hartzen du, gero saldaren ura botatzen da, eta norbait esan, honek esne gaina dauka. Esne gainik ez dauka, eta emaitza hori bai ez dala nabaritzen.
Ni guantxialea ero irugierra dan, enuke nabarituko. Baina esne gainarekin eindakoa hori baina baritzen da. Gaur, esango dizugu, ea kuiarekin, zer moduz geratzen da. Itxe salto indozta, eraso indozta. Jarreko nahiz dema jartzea ero distantzira ni jarreko nahiz. Hemen jarrikot, urrunien, eta bilartean, joango naz, gazta birrintzen. Azkenean, nik usot, esnegaina erabiltzeana dala, azkenean, nahazten baitxuzu, arrautzak gorringoak kasunetan nahazten diela, eta gazta, atalatzen da gero, pastan urakin eta olako likido horiska, purtsu bat txuriska. Txuriska aldea, krematxua, oso krematxua. Karo, jendeak pentsako, hau krema izango zen, nata izango zen, da hori botatzotza, baina ez. Ez da, eta kasunetan gainera, ez ditugu arrautz gorringoak erabiliko, baizik eta kalabaza errea, beraz... Bueno, kolore aldetik eta nik uste zerbait olan, aldera, olako zerbait atako dala, baina, bueno... Ikusiko. Bitalei, erroma esautzen alduzu. Bai, egonaz, pare bat aldiz. Eta gida batekin, zure kontu, norbaitek... Bai, guk beti itxo ditugu, olako turrak eta... Bintzat, olako friturrak eta ezagut dituzu. Ba, olako gustatarako itxia. Friturra zeizkuntzatan? Ba, erderaz, normalian erderaz itxe ditugu. Ingeles ez igual, bateon bat olan berez isa egoten bada, normalian, fritur normala, hau da, hiri zentrokua, hori normalian erderaz egoten da. Gero nahi baduzu bat berez isa ba, janari xana, ez dakit, hau street art horra grafiti xena eta horreia ingeles ez, itxe. Ba hori da, Luca Riccini ez duzulako ezagutu. Zein da Luca Riccini? Ba, euskeraz, erroman, euskeraz, turrak egiten dituen italiar bat. Italiarra da bera, izatez? Bai, petoa bertan jaietakoa, horrela esaten duena oitakoa. Baina obixia euskalduna, ho? Bilbora etorri zan, eta euskal kultura eta maite minduin zan, euskal musika, eta, bueno, ikasin zuen euskara, eta gero italiara bueltatu zan, eta euskara galdu nahi ez, eta oraindik harremana nahi izatea, ba, bueno, bere turrak antolatzen ditu, euskaraz, Luca Riccini hor apuntatu horrazpian, eta nahi izan, hori ikusiarri izan behar da, Juan Italiatek, norbait mikro batekin olakoak, eta hemen gure eskubitara daukazue pizzako dorrea, ez hori ez dago, erroman, ez? Ez dago. Hemen eskubitara daukazue, Veneziako, hori ez dago, erroman, ez da? Espainia plaza. Vale. Bueno, hemen eskubitara zerbait daukazue, oso erromatarra, Koliseoa. Koliseoa. Eta euskaraz entzutea izan behar da esatea. Hau zer da, gaina izango du, seguro, acento italiarra, ez? Gure, izan da, Luka? Ez, Lukak ez, gure hau, egiten duenak, bizikletakoa. Jon, esanatu, bizikletakoa hau egoten dana. Alessandro Ruta, hori da. Gure Alessandro Ruta bezala izango dolako acento italiarra, eta ostra, seguro izango zela, bueno, puntasu bat ikuste hori. Noiz ikusi nahi nik Alessandro azken dengo aldiz? Non? Maratoian. Eta maratoian jendeak itxenzotan... Korrika? Ez. EITB maratoia. Vale. Aurreko urtean. Eta hori gaina jendeak itxenzotan, berba da. Jendeak asentua da. Baina zu nungua zera da. Tipua hori historia kontaten da nahi... Kolgau, beste dei bat jaso bizuta. Bai, gaia, claro, zuk entzuten dioz eta etortzen zaizkizu, euskalkiak, iparraldekoa ez da. Bizkaitarra ez da. Nafa, ez da, nungoa zara? Milano! Bai, Milanekoa da, txorienen izan genuen, egin genuen risotto a la milanesa, noski, eta, bueno, histori pila bat, haundia, eta, esan dakoa, aukera daukazue, erromara joan, eta erroma euskaraz ezagutzekoa. Igual Alessandro, otxandixo usten dauenean, igual ora joango da. Milano niko itxu euskarazko turrak igual. Antza, bueno, oso posik komendao, ze jendea, bueno, euskala bezeroak eta hori, eta, bueno, erderaz badaki, orduan erderaz ere emango ditu baita ere, euskaraz, italianoz, eta, bueno, ziur, euskara ikasi badu, beste hizkuntza batzuk ero jakingo dituela, ero hemen adibidea, euskara horren zaila ez dala. Gogoa izan ezkero, ikasi aldala. Bai, hemen txeguk errestakin jarraitzen dugu. Irugiarra, hemen txe. Sartagintxo batera. Gero, iragazi dugu, bertatik ataratzen den gantza, olixo tantarik estotzau bota, berez hau da, irugiar
esentzia. Hirugiar infusioa. Bada, Elixirra. Elixirra, bai. Eitz pila bat ditugu. Gero, ibilinaz, gazta birrintzen, hemen txaukau hirugiar zatitxo bat. Birrintzen hemen dauz 100 gramo, gero bestia aprobetxokot, purtxo bat, birrintzeko gainien da, zerbitzatzen dagunean, berez daukau. Hirugiarran gantza. Gazna. Pasta inja, eta bakarrik faltakaku. Kalabaza. Kalabazai minutu pare bat geratzen jako, berez emostazuez, zuei 30 segundu, eta etorriko nazau garbi eta osagai denak prest. Kalabaza errea, eta hau izango zen, rautzuko ringoen ordez joango sana, baina beste dana berdin. Hau da, parmesano gazta, parmako gazta, hemen 100 gramo doiaz, ematen dau pila bagabizela botaten, baina birrinduta dauelako, eta gero, hirugiar saporia emongotzan, hirugiar gure elixirra. Eta hemen gura ere bota beharko dizu, ez? Gero, bestela... Gero botakotzat, gero sartagin bat atarakot, eta... Eta entxe momentuz. Olaxe. Bueno, Alessandro Ruta aipatu nontan, Alessandro Ruta Otxandioen bizi da. Bai. Eta Otxandioen onduan dago Ubide. Eta, honekin plan bat eman dizu. Kontua nik zuaitzetako etxoletaz hitz egin nahi nuela, eta Ubiden badaude Tarzanen etxola bezalakoak, baina, Euskal... Zu Tarzan bakizun hor zan, ez? Ni Tarzan bakizun zan, zuaitzetxietan egon naz. Apai! Eta Ubideko herrita bernan bebai egon naz. Segomendatu zuztien da, hemendik non aldota faldu, karo, ez da, ez? Da esan zuztien, Ubiden badau herrita berna bat, goxo eta euskana, hamburguesa hona, garaga ordogolan, da joan nintzen da esan daen. Zeitzen dago, hau moruko leku batek hemen. Hor, Ubiden, egon zan, ez da izen bat urte, nire aita ginarreba Alberto, Ubidera, Gasteizen lanik ezuen, da Ubidera egunero baskaltzen jute ziren, gu baskaldu gendun hor, ikusgarri, oso ondo jatean, baina ni Ubidetik beti pasanaiz gabaz, bakarri patri. Bai? Gauaz. Gaueko 3 inguru, ordu 2 inguru erolan. Nik ez dut ezagutzen inobezu Ubidekua, eta lehenko gunean, Imanol, nire kuadriako Imanol. Estik galdetu segatik, la leche, bale, Hortxe galdetu batzut? Ez que mutil batekin, jadaro urte terdi, nungoa da Ubidekua. Bai, eta behitxu gutxi dauzela. Eta segatxik zadakotzen beste harreman. Bueno, beste hainbeste euskaldun bezala, 3 handietan, 3 handi mendi martxan, ateratzen zara, gurbia igotzen duzu, eta ero Ubidetik pasatzen zara, eta Otxandiora zoaz. Otxandio dago lehengo anuagunea, eta beti Ubiden, baina kriston giro egoten zara, beti pasatzen zanean, jende pila bat animatzen kalean, eta Ubidetik, borretik hauean, baina edan gabe, ez ezer, gu bakarrik pasadan ibiltzen ginen, galtzan motzetan eta korrita. Bueno, daude, zuaitzetxeak. Ubiden zuaitzetxeak. Eta ero, Euskal Herrian gehiago dauzkagu, Nafarroan ere. Nafarroan daude hor iratiko kabiak. Basoan, ez? Hor baizetan, bai. Basoan suitz. Basoan suitz. Hori da. Basoan suitz da, hortxe, zan da? Lizason. Lizason da. Bestea da iratiko kabiak, eta bestea da Basoan suitz da Lizason, on Larraintzarreko baiaran, juten bazarete, ordaindutan eskero, ez da, nola dan, pertxiko getartzeko, inguru hori oso, onjoak eta pertxikoak pila bat daude, baina uste dute baimen eskatu behar dela, ez dakit oso ondo nola da, baina ezin da holan hartu, uste dute zetz. Eta holako hoteletan gure basu loin, dirua prestatu bezu, baina batez be, agendia betxu zenik. Tope hoten die. Horparitxun atzan, denizi, bere urte betetzean, eta urte batetik beste urtera hartu behar izan dauen. Baina mosten badot, mutil honekin zer. Eta Patrik galdera bat. Esan. Bertigoa deukan norbaitek, olako etxola batean, zimuz? Badauz baxu hauak eta badauz altu hauak, Badauz batzuk ez teukinak hainbeste eskiera, eta badauz batzuk... Bale. Hori, mugikortasun urria baldin badaukazu, Hortarako ere badaude prestatutak, Bai. Eta zer dien, logela bakarri, komuna... Enaizelako nino izekula, eta beti gogoa jakiteko, ero, ez? Da logela, komuna lehorra, hau da, o sea, ostoak eta bota betzasun. Bai, horrekero, zerriñak ino izaten. Hori da. Eta, listo, holako grifotxo bat, urotzakin. Ez grifua ez, holako pitxarra bat, urotzakin. Eta, holan, politxa da. Eta nola dira gauean esnatzen direnak eta ibiltzen hasten direnak gero hiek? Sonambuluak. Sonambulu izan ezkero, holako batera, jutea... A ber, jakit, nire lagu baten semia, guk, torri zan behin gure txea, eta zen gehiago ez etortzeko. Ai, poltsaua.
Ostra, koitxauak gu, irula aldiz jaikitza, eta baina hori, oier, no, zoaz? Oier, kasuik ez. Eta, ostra, impresio itean, gero kontatzen dizute, baltza bitiendo, eta, lasai gu adi hongo gara, baina, ostra, gero, bueno, sin más, altza bitxezala. Eta bilurra mazatzen da. Bueno, ez zauzo ituta, neriak hoxe noizean behin altzatzen dira, eta komuna pixeitea juten dira, eta gutxi gehiago. Bueno, pasta lusatu dugu, zigo hori turrietan trukuarekin, horan, zabaldu, bakit. Nik erositako presioan saldu nizun, biteli. Da, holako txurrituak ingo itxugu. Taiarin ni. Honek askatu, eta taiarinak. Hauek lehortu inalditu zuen izan ezkero, eta bestela, baina kontua irin pixkatekin, eta gogoratu oso askarre egozten dela, azkenean 2 minutuan egozita izaten dugula, eta zuekin duzuela, hori bueno, ez da horren zaila, eta produktua zuk erabili dituzu, eta hemen gaur egun zenbat aldizateu, paketeen atzekaldia irakurri behar izaten dela, normalean, pasteak sekretu handirik ez dauka, honek gehigarririk eta ez dute behar izaten, baina, norberak inbaitu etxean, berak erositako osagaiekin, bere etxeko arrautzekin eta beti emango digu, arrautasun puntu hortaz gain. Etxeko arrautza badie, beste... Nik lehenko eta behin, etxeko arrautza badie, beste nivela. Hobeto arrautza fregitxuak. Fregitxuta. Etxeko arrautza fregitxuta, jateko. Bestela, guk ere egia da erosten ditu nik arrautzak, baina onak gure gustatzen dizkit erostea. Baserrikoak. Bai, baserrikoak, eta normale ekologikoan bada ekologikoa, eta hor, badauzkau aukera pila bat gaur egun. Naiz eta holako, belarden da, baserritarrei, baita supermerkatuetan ere saltzen dituzte ekologikoak gaur egun. Eta, baina garestia dira. Zenbat garesti? Zer da, garestiara, ez dakit, dozena bat arrautzatik 4 euro ordaintzea? Dozena bat arrautzakin 2 patata tortilla inalditu. Horrekin jende asko jaten du. Eta ez zait iruditzen dirua. Honek zabaltzen ditudan bitartean. Bai? Mentxe, hau seira. Eta bekua hau jarrikot bostera, da orduan ingo, hau berotu, gero honekin bebai zerbitzatuko duguna, gurina putxo bat. Eta gero hemengo ura bebai erokotar duzu, hori da, ilusatzeko eta azkenian itxeko. Itxatxita geratu jat, honei bildur barik, irina bota, Bai. Ze honek onartzen dau, ez da gero lehorra geratuko, eta saiatuko gara, bata bestiakin ez itxasten. Berez, irina, eta... Esan dakoa, hementxe gurin apurtxo bat botako zau, gurina pomada eran dagoena. Oso, no? Eta joan gara gutxinaka gure arreztaia. Eta lehen esan duguna hemen, ez du hola moztu du, baina nahi izan ezkero, pasta hau egosteko, bolatxota nahi izan ezkero, itxura zuen nahi diezuna, niokiena behai, txikia gero egin, aukera pila bat. Hau izango ziren, orekieteak izango zen, olako bolatxo bat, ez? Bai, azkenen, nik, lusatu iten duzula, niokiak izango hasi moduan, bai, horre die belarritxoak. Belarritxoak, orekieteak. Hori da. Holan bebai forma gualdotzago eman, mentxe, moni? Bai. Holan belarritxoak izango bazien. Bezera, formak bebai. Imaginazioa, zuen nahi duzuna. Azkenean, neda humate bakizu dauela, saltzen dutela plastilinarekin jolasteko, holako sukaldeko kit bat, eta hor, badauzkazu. Molde ezberdinak plastilina mozteko. Berakin zuen horrelako pasta bat, eta ero horrekin moztu zituen. Eta, ondo garbitu ondoren. Hala ere, nok esan zian, plastilinak daukala nahi da zapore txarra, nik ez du probatu plastilina. Ez jateko, umek ez jateko. Bai, umek ez jateko. Bai, ze nik onartzen du, lehenkoan esan duen, hau, latako txakurran jana probatu. Ai, zigor, pate hori. Bai, astutan haukan, ez gogora da zigarrez. Oso zegoen, txarrez da, eta usai, benetan hona da potaten. Baina plastilina da nik enekin nahi eta daukala zapore txarra, ze, holan ikusita, imaginatzen dut, ume batek baino gehiago, gora sartuko zuela, eta gero, reakzio izango zen, kanpora botatzeana. Hene. Zigor, honek, engo itxugu olako razio bat engo. Vale, oso ondo. Pertsona batenako. Hau, irakin dauka mentxegura. Sartuko da engo hori. 2 minutu, honei behi buelta pare bat, eta bueltan etorriko gara ez dutzu egu lan 3 minutu aukiko honei begira. Beraz, hau hona botaten, da zerbitzaten.
Txigor, galdera? Piperbeltza. Piperbeltza eskuzabal. Bueno, eta ero bai, labanarekin moztu behar da, ez? Italiarrei hori... Hasi zara, txakoran jana jaten zinula, zure ostegunetako baskari moduan... Hori ezin da inoiz labanarekin moztea eta hori, pekato. Pekato. Hementxe, udazkeneko karbonara, eta hau, bai ez dela pekatua. Hau da, gutizi bat. Goxo. Bueno, ontxe probauko. Hoxe zen behar, ja honek, zan da, hartza hil baino lehena oia larrua saltzen, nola da hori? Eski haukote ja, haua, holan. Ja, oin aurki jarretzen eukingo. Ze goxua. Ez da neken jotenako, baina... Oso nago. Baina oso goxua. Eta ontxe, bueno, nik indotzuet nire ostegunetako baskai tipikoa. Eta zigorrekin godau bere neguko entzalada tipikoa. Udazken, negukoa, nahi duzuna, sasoikoa. Udazken kolonetan jarraitzen dugu, eta bigarren errezeta moduan, udazken ensalada. Eta horretako, sasoiko produktuak eta horrela ingo dugu. Azagorria mandolinaekin fin moztu eta gopor batean jarriko dugu. Azenarioak modu berdinean moztu eta bere goporrera sagarrarekin berdine ingo dugu. Txitxirioa gehitu, intxaurrak, hau, olio eta ospinarekin eta gatzarekin onduko dugu, eta gero azkenean gazta pixka bat gainetik jarri eta zerbitzatu. Orduan hau bai dala, lehengune nola esan, dana hartu nastu eta turrust eta moldera eta ero labera. Bai. Labera sartu beharrean, ospin olio bat gainetik bota eta listo. Oso no. Hemen, txukruta ero herriko enborraren zatiak kendu indiot. Oin, laurden eta moztuko du, hau da, erditik, eta, ez badaukazuelako gai euri, mandolinareik ez badaukazue, labanarekin alden eta fine mozte saiatuko gara. Eta hau mesez kontuz eskuakin, mandolinak badie... Bai, bueno... Badie arriskutsu xamarrak. Bai, hori da, egia da. Fina hau jartzen bauzu hobeto da, zeholan atzamarrak fina moztuko duzue. Gero eta laudiago jarri, gero eta arrisku gehiago, baina Patrik izan dakoa, laban batekin moldatzen bazarete, askarra egia da, honekin egiten dala, Eta beti berdi mozten da. Guante batzukin bestela. Egixe da, entzaladak urte osoan jalleikela, baina mesedez sasoizko produktuak erabili, ez? Ez daka zentzurik, ez dakit, urtarrian, tomate, lusoker, eta piper berde entzalada eta itxiak, ze ez da sasoikoa, ez da ona, eta ez daka zentzurik. Orduan, gainera, neguan, udazkenian, badauz barazki asko, asa, azenarioa, sagarrak, nik lehengunean inoen Waldorf entzalada bat, etxian bebai, apioakin, mahatzekin, eta holako jogur saltza batekin, oso goxua, tipikoa dela bebai estatu batuetan. Berez, holako entzaladak, garai honetarako, askoz behueto. Hau esan da, zigor, galdera bat. Bota. Zuk uste duzu, honek, entzaladak poltzan eta etorten dienak? Bai. Horrek, osasuntxua diela? Osasuntzu esan da zeri inguruan zoaz, ero... Zigor, bai edo. Claro, es que, tío, claro, osasuntzua zentzutan. Nahi dut esan, zerbait botaten diotek, igarria ditu ustelako, ez direlako sasoikoak, ez direla. Bueno, aurrekoan, horako ikerketa bat inzabien, eta justizia alimentaria kontuak. Jarri horrekin ze beldurra ematen duen horrek, ez? Bai, erakunde bada, eta horrek zehaztatu zaben, pestizida pile bat ditxula orduan entzalada horrei, entzalada koktel deitu biharrian, pestizida koktel moduan jarraizotzien olako, izen bat txantxetan. Ala eta be, zientzilariak ikerketa bate eraman zabien, eta esan zabien, pestizida kopurua, esan onartzen zauenak, suposatzen. Legediak onartzen zauenak, baina txikixa bat, etzala besta kopuru bat olan, alarma jartzekoa. Orduan, hortan, osasuntxua bada, pestizida kontutik da osasun aldetik, baina, nire ustez, hori, zentzu nabe, alternatiba da, garesti xaua, eta
oso ekologikoa ez, dena dator bai, plastikoan bilduta. Niri gustatuko jaten behitu, Italian egon nintzen aurrekuan, joan zen urtean, abenduen egon nintzenean, hor soez, merkatutara, eta dauzkazu hori, ziazerbak hemen bai ikusten die, baina dauzkazu errukula, kanonigoak, olako ostoberdiak guk normalian poltzetan bakarrik ezagutze ditugunak, granelian eta. Bai, orduan, hor zure poltzakin joan zeike, eta hori guk ezagutze dugu, asenariontzako, barazki pila batentzako eta frutandako, baina batzuk, bai ala bai plastikotan datoz. Ja. Abiak, fruitu gorriak, honek ostoberdeak eta olakuak, beti poltzaratuta, ez? Orduan... Eta zenbat jendek, gero eta gehiago, ez? Lehen karri batean, letxua beti holan, letxua erosten zen duen. Eta nik onartzen du, nik izan itzela, azen hori jaten nahi nez, esaten zuten eta bietakoa, nok erosiko du letxua ez da kostatzen ez letxua garbitzea. Garbi eta moztuta. Eta moztea. Letxua holan saltzen da. Gaur egun gure etxean nik ere onartzen dut erosten ditu dala holakoak. Eta oso komodu dalako, baina ni bere garaian esan nuen, nok erosiko du. Ni bakizu esan nuen bere garaian da lanputunaz da gero erosin jot. Horrek letxugia garbitzeko horrek zentrifugadorak. Nik ez dut baina hori. Nik hori txorrotan azpixan da, gero lehortuta horan, nik nire amaginarrabak hori zaukan urte bat egun gara batera bizitzen da, oitxunaz da, ez dakit hartu atza guztua da guztatan. Ja, baina Patrik, nik, gogatzen zen ben ingen duenean bakai de tortilla, golpe lehorrarena, pla. Nik beti egin izan duena da, golpe lehorrak eta letxua, egia da, nik erabili izan dutolako, baina jatetxetan ondo lehorran egen duelako, segero gorretzen duen, da pare bat egun irauten zituen da, gero eta lehorrago hobeto da, ez? Baina etxekoa beti izan da, txorrotan azpian hartu, eta golpe lehor batzuk holan, bedinkazuia botatzen duzu, holan, egiten duten holan, ura botatzen. Letxugaren exorcismoa. Hori da, berdin, eta ondo kentze zaio. Ez dakit, eta erabili izan duzu? Bai, eta ontsa erabiltzen dut. Hobetu zauzak. Hobeto geratzen dala, Bai, eta guztetan da nik esan hauen, nik hori ez dut erosiko sekula. Bai. Eta erosi duzu? Erosi dut, bai. Bello. Eta hori txaukatetxean, da ontxe hori erabiltzen dut. Eta, saioa holan bukatzeko, albiste positibo batekin bukatuko dugu. Bale, letxugana izan positibo, ez? Letxugana izan neutroa izan, gai bat bero haitxeko, baina da albiste bat. Bota. Ze berri bat atala da, ikerketa bat egin da biela, eta zuk naiz eta gozazu honolan, aburat kaskarra izan, genetika aldetik, alegia. Zuk eramaten moduzu bizimodu bat, ona, osasuntxua, horrek bizitxaropena luzaldotzu 162an. A ber, bota, zelan da hori? Interesatzen zait, erosten dizuta, nola da? Ez da 30 urtetaraino bizi baldin bazara, ez da bizi bizarela beste 62 urte gehiago. Baina bai, badaukotzu, probabilitate gehiago bizi itxaropena luzatzeko bizimodu on bat jarraitzen bozu. Hau da, genetika ez dala dana. Ze batzuk esaten dago, betxu, horrek, eske horrek genetika ona dauka. Eta erretzen ditu 5 pakete zigarronak egunean, da, genetikarekin hori, listo, ez da pasatzen ez. Hori da, ezkenean da, kirola itxia, alkola ekiditia, ez erretzia, atxeden egoki xaukitzia, lan... ez estresantu da aukitzia, eta olakoak. Orduan, gutxi horien emetzat, posik gauz, ez dugu erreten, alkola be gutxi, jana isa ona, kirola batzutan. Neurrian. Orduan ondo, zenbat urte, 1 urte arte, Patri? Venga, ingo bapustu, ia altzen garen. Ez da gugatik, nahi dut esan gure aldameneko gaixoak. Oie, zuriak izango de neriak posik. Bueno. Gadetu izan jake. Ni hemen noan bide bitartean, ikusten duzue, nahi bezala moztu aldituzu, ni xerra finetan, eta azkenean, basaiatu behar gara, gero mokauan hauan sartu alditugun atalak mozten. Hemen, sagarra, etxeko sagarra da, eta mozten abien momentu hontan ja nabaritzen da, zeusaia botatzen duena hau. Beste, hartu. Jak, zuetzako. Eta, boixak, intxar batzu bota egizkiot, txitxiri bat, egozita daudela, txitxirioek, botako izkio, eta ero, ospinolio bat. Ospinolio egin, bagizue, 3 olioanak eta bat ospinana izango zen, neurria, gero gatza, nazi,
eta bota, eta bestela, begiz, esaten dana, begiz dingo du. Gero gehigarrixak aldotzazu gehitxu, hori ziapea, estia, belarrak, espeziak, eta horako gauzak berakatzak. Guk belarra botako izkio, betxo. Eskaia karri dut, eskaia freskoa, hemen gure baratzekoa, azkenengo atal freskoa, jakin dezazun. Horre botako izkio. Kontura hau. Bakitzu ontsi hortua jarri dugula. Barri, utziko dute sartzen eskua hor orduan? Nik uste baiet. Behintzat, belar usaintxuena. Ze behitu, beti esaten gainera, hemen plastikoa, entxaladak eta belar usaintxuak bai eroste dituzunean, beti plastikotan bilduta, eta normalean txortak izaten dira 25 gramokuak. Baina esu batzutan, biezu bakarrik, menda ostotxo batzuk edo perrexil apurtxo bat, eta zauz bihartuta dana erostera eta dana aste horretan bukatzean, ez? Da orduan, aldosun enean, ez dakit zure lehioren batek ematen badago argitxasun apurtxo bat, nik omendatzen dut beti belar usaintxuak etxean aukitzea, ze, kriston desberdintasuna dau, bai poltzikoan, bai gero, ez da, gaina politxa da, ez? Apaindu da beba itxen da landariek. Ez, etxe batera zoi ez da, nik behitu, etxe batera baldiman oia, eta liburuak dauz, eta landariak dauz, eta eroso nau, etxe bada. Bueno, hemen, belarrekin, eskaiak asuntan, eskaiak presentzia hauka, nola zan? Tomillo. Tomillo, bai, goratu denez hori, txorkatilan. Hausantzeko adiela, ni lehen, benetan, barren gauzu, baina erderaz enek zitzen alteatzen da, esan txorkatila, tomillo. Bai, hausantzeko adie. Bai. Benetan. Ni hortan praktikoa. Albaka erresa, erromeroa erresa. Horre bai, bitxo, nire amak... Perrexia, erresa. Nire lehenko mobilaren pina, bagizun erakutzi ziren amak. 6 gehiro, beratze ondoan 6 dau, sortzi. Jazta. 6 beratzi sortzi. Hori da zure kontesia. 6 eta 3 bakarrik. A ber, ni zure nagiria bakit, eta beraz, igual banketxian sartuko naz, da... Lapurtu gotzu €1, no? Ez. Nola da, italiarra esan duguna abeslaria pilo da zukala? Laura Pausini. Laura Pausini baino neko diru gutxio dukanik. Bueno. Bota eta eskaia, txitxirioak, danak ez dizki botako, eta ensala zerekin hasten da hobekien? Digitoekin. Hor, oso garrantzitsua da digitoak erabiltzea. Eskuekin? Bai. Ensala gu jatetxetan, fra, eskuekin, esku garbiekin noski, eta horrekin ontzen genduen beti, nasi. Eta gero ja, platerean jarri behar zan, gopor batean ondu, eta ero platerean plak ja onduta. Orduan hor, badoka behar duen olioa, behar duen dena, baina neurrian eta eskaintxarik ez ezer. Nik erak izen zehoentze, bai, saltze dituztela olako sardeiska eta koiara hola negurreskuak haundixak hori nahazteko, baina eskuana egitza da, efektiboa badala. Ensala ondan, gaizki okerrena da, gero, asagorriak, utziko izkiula, gure eskutxoak, gure digitoak hau da, gorriskak. Asai guztetan gako masajia, Asa, masajeatzen dozunean, benetan, ez da broma. Lehenengo asa, eta botatzen diozu olioa, eta ospin pixkat, eta gatza, eta ero, eta testura erabat aldatzen da, ze badago jende bat, ez aiola gustatzen crunch puntu hori. Nik crunch puntu hori banuen, baina asa erdi marinatu moduan egiten da, oliotan da... Baina ez zara hori bilibir ordu erdi, Ez, pixkat, eta zeitun bigutzen da. Iken da. Eta, bueno, beste testura bat, beste osagai bat ematen dudala. Plater sakon bat, Patri? Eskuekin zerbitzatu behizu bai? Bai, noski. Bai, hau, eskuak garbi baldin badaude. Ni azka eskuak garbitu ditulen. Gero edabili ditut hemen osagai ezberdinak mostutzeko. Iluna o argisa, hori mototzut, aukeratzeko. Ilunean igual beto. Proba bisetan. Jango. Ontsi igual eskuan usaia geratuko jako lan. Ez, eskuetako... Ezinen ibiliko hor mukixak entzen da, ez? Ez dut hori itzapenik. Bueno. Usteak erdiak uste, la entxalada igual ustelo, ez? Patri, zuk erabilitako gazta hartuko dizut hemen. Oso no? Idiazabal gazta bat, gazta ondu bat eskatzen du errezeta honek. Horrela, atal batzu botako izkio. Eta gisa da, oitxuta gauzera lehen esan duguna, letxuga tomatia eta tipuleta botatzea entzalada danei, eta bai, hori beti aragiren bat, beti egaluzia. Ez da zetan. Eta bira zeitxura erra dukan, gure gaurko, udazkeneko entzaladak.
Egun baten baduzera gertu bergaren hemen dastatzen? Txapelekin? Napoleonen txapel batekin. Napoleonena izan bida? A ber, Alex ese esaten du. Ero turuta batekin, ero baina hori, benetan, Bueno. Teleistako magia. Hau, ogi gabe. Entxala erra. Oso goxua. Afaltzeko? Bikaina. Edo lagungarri bezala bebaiolako garai baten dako? Bai. Bikaina. Benetan, ondo dago. Edo, ogi pusketa batekin, jateko, ez, hori... Hora, ataratzozko atzetik. Bai. Sopako gia. Honekin ez. Hau, atzoko arrain sopakako, eta, bueno, beste baterako. Hemen, astearrako publizitatea egitearen batzuk ez dute inungo aukerari galtzen, Bueno, hau pastigarraga, hau patxoriene. Ale. Eskerrik asko egotearen, da bihartela. Agur.